Zero Zabor taldea sortzen da, zeren, gaur egun ikuste deu arazo handi badaola, ez bakarrik hondakinekin, baizik eta sistemakin, zeren ikusten nahi gea sistema hau ez dela sostengarria edo, ez? Azkenen gaur egun hartzen dira lehengai guztik, konsumitu iten dira eta bota iten dira. Eta azkenen bi estremotan arazo handik sortzen ditu. Alde batetik lehengaiak agortzen nahi dira eta bestetik gelditzen dian hondakin guztik, berez lehengaia izan zitezken hondakin asko, bota edo erre egiten dira, dauzkan arazo bai osasunarentzat, bai ingurumenarentzat, eta gainea lehengaien agortzea datorrela. Orduan azkenen proposatzen deuna, dala gu konsumitzen deun lehengai guzti horiek, hondakinetan ondo sailkatze baldin bada, berriro lehengai bihurtu daitezkela, eta azkenen gutxiago ustiatuko litzake lehengaiak eta lurra, eta azkenen mundua sostengarriagoa izango zen. Pixka bada sustraietara bueltatzea, lurrak eman digun hori berriro zikloan sartzea, ez? Zaborretara bota beharren hondakin bihurtu, eta konpostadan bidez berriro lurrai eman, ez da? Eta orduan pixka bat, leheno sistema lineala balin bazan, berriro bueltan egotea. Beti ongoa hondakin bota bat ezingo dana birziklatu, baina hori apartatu ezkeo ere, ez da litzake izango beste errauskailutan eta sortzen den zepa modukoa izango litzake garbigoa bezala, esate bateako. Horrekin ingo litzake beste konpost mota bat eta horrentzako ere beharko liakete zabortegi batzuk, baina txikigok eta ez liake izango zabortegi toksikoak deitzen zaien bezala. Orduan hontarako guretzat garrantzitsua da hondakinen tratamendu hau. Lehen puntua izango litzake ahalik eta gutxien sortzea, azkenen zaborriko bena hoxe dalako, sortzen ez dena. Baina argi ikuste dure Gipuzkoan arazo handi badaola eta urgentzi badaola. Zeren azken finean biztanle bakoitzak 300 kilotik gora sortzen ditu, eta orduan guretzat oso garrantzitsua da hori dena sailkatzea eta hondakin guzti horiek lehengai bihurtzea ere bai. Murriztea, konsumo maila murriztea gutxiago konsumitu edo konsumitzeko ere behidatu. Enbaseak behidatu, enbase asko daukaten, gutxiago daukaten, eta pixka bat ere hoia atzea bueltatzea izango litzake, industriak eta ite dituzte jartu digute gure eskutan azkenekon erantzunkizuna zein bar ditugun hainbeste enbasekin, ez da? Eta orduan hori ez da gure ardura, hori da goratikan zerbait arautu bardan kontu bada. Baina gure helburua da, dauzkagun konsumitzen den guztia hori berriro zirkuloan sartu eta berrerabili. Eta azkenen pixkat hori da Zero Zabor filosofiaren muina. Azkenen gaur arte zaborra zena, berriro lehengai bihurtzea. Eta uste dugu azkenen denak gure ardurak hartu behar ditugula eta ezin gehala guain arte eukideuna zela zaborra bota eta bazirudin kontenedorea bota eta desagertu itezala, eta zeu ikusi guain arte ze arazo sortzen ditu. Gaur egun baserritarrek fertilizante artifizialak eta multinazional batzuk daude hori daukatena monopolizatu da, eta ze hobe, imaginatu denok indako konpostaren ongarriakin zatutako baratzak izango balia, ez? Orduan, zabala da kontua eta oso interesgarria izan daiteke. Baina, pixka bat hori da, gure filosofia.